Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu nola gestionatu dezakegun Moodle bidez, ikaslearen etortze eta ez etortzeako da bertaratzeak. Bai? Orduan, sartuko gara Moodlean, hemen jarri dizuten adibideen edo nire ustetan egokina izango litzekena da, ikastaro bakar bat sortzea taldeka, adibidez imaginatu informatikako lehenengo maila, ikastaro bakar bat sortzea, nun irakasle guztik berta sartzeko aukera edukiko duen, ikasleen etortzek eta ez etortzek erregistratzeko. Orduan, erakutsiko zuet pixkat nola joan daiteken bertaratzen registro hau, irekiko eta aplikazioa, erabiliko duen jarduerakin, bertaratze honetan, etortze ez etortze honetan ez dira bakarrik bi egoera izango, baizik eta posible izango bat bertaratza da etorri izan ikasle bat, da presenteotea, baita ere posible dut berandu iritsiala erregistratzea, edo salbuetxita daula erregistratzea, salbuetxita gisa erregistratzea, edo ez dela etorri erregistratzea. Sortu duan hemen ikastaro honetan, hemen ikusiko zue jarri detela foro bat, berrien foro motakoa, nun irakasleek posible duen edozein berri, edozein aldaketa ordutegi baten edo ikaslei honen bidez ikaslei informatzea. Ikasleak bertan ezin dute ezer idatzi. Hau nahi izan ezkioz jar dezakezue edo ez, baina nik uste aldaketak nola izateien ikasturten zehar, ikasle jakinen gainen neotateken, ez daula gaizki. Hemen ikuste zuen planteamentu honetan, hau da planteamentu bat, zikero ikusiko du beste planteamentu bat. Adibidez, suposa ezagun, informatikako lehenengo mailan, 3 ikasturten zehar 3 erronka daudela. Orduan, etortze eta ez etortzeak sailkatuko iteu 3 ataletan. Adibidez, lehenengo erronkako faltan erregistroa, bigarrengo erronkako faltan erregistroa, eta 3. erronkako faltak etortze ez etortzen erregistroa. Hortarako, sartuko geha, gero esan guztien nola sortu, baina guain adibideat ikusiko deu, sartuko geha lehenengo erronkako jarduera honta, eta berta sartze balima naiz, ikusiko zue posibletela, azaltzezkit pestaina desberdinek, eta lehenengoa da saioa, baina posibletela saio hauek, eta ikusiko nola dauden planteatuta, eguneka ikustea, asteka ikustea, atzean mandezaket, aurre hemen dezaket, hilabeteka ikustea, maiatzekoa, ekainekoa, modu desberdinetan ikustea nire saio, nun erregistratuko duten ikaslearen bertaratzeak. Orduan, adibide honetan, suposatuet lehenengo erronkako adibide honetan, sortu ditut beste gabe ikusten zuen bezala saio bat 8-etatik 11-etara, bitan erregistratzeko saioak, eta beste bat atsedena eta gero mailera arte erregistratzeko. Hemen zuen lehenengo erronka, bulego baten ezarpena, eta bitan, nahiko bat zenue egun osoko saio bakar bat jartzea badaukezue. Izan beharren bi saio bat 8-etik 11-eta eta beste 11-etatik ordu biterrita, posible izango litzake saio bakar bat jartzea. Edo posible da baita ere orduka jartzea, hau da 6 saio jartzea hemen. Nola funtzionatzen duen, nik kasu honetan erronkan zaken, irakasle gisa, hemen ikusten eskubi honetan, parten hemen ikusten bat, gezi berde bat, horrek esan nahi du, egun hontako eta saio hortako faltak dagokion irakasleek ja registratu ditula. Ikustea aste honetan, hilabeteka dauket, ezta? Astea jarrikot. Maiatzan batetik 7-rako aste honetan, denak erregistratuta daudela. Pasako naiz, beste aste batean. Hemen klikkatukot, eta hemen ikusteet maiatzan 8-koa, erregistratu gabe daula. Erregistratzeko zein beharko nuke? Hau da, adibide bat, ikusteko hemen dakuzen gezi honetan, ez da azaltzen gezi berdoi, baizik eta erregistratzeko beste play hau. Bertan klikatu, azalduko zaizkit matrikulatuta ditudan ikasle guztiz, hemen baita ere irakasle guztik matrikulatuta beharko dugu irakasle gisa, eta baita ere ikasle guztik ikasle gisa. Azalduko zaiz zerrenda osoa, eta adibidez denak azaldu, denak agertu bali maile klase honetan, klikatuko dau, presente, denak bertan daudela,
eta gordekoet bertaratzea. Eta ja, ikono aldatu zait, eta agertzen zait fletxa berde horrekin. Posible izango nuke beste aukera bat, beste egun bat registratukot, denak presente, baina suposatu, adibidez ikasle hau ez dela etorri, lehen da izi jazet hemen goran errexena denak aldibiren presente jartzeko, eta gero jarriko ditut zerbait gertatu bali madarraroa edo pertsonalki klikatuko, eta adibidez imaginatu hemen kasu honetan, beste ikasle hau Raquel, berandu etorriala, orduan registratuko nuke, bi ikasle etorrita, presente, bat ez etorrita, etorri gabea, eta bestea berandu iritsiana, orduan gordeko nuke. Orduan ikuste zuen bik, erregistratzeko modu oso erresa da, non adibidez, hemen bali badaude 8-11 eta 2 irakasle, 2 irakasle lana izango litzeken erregistratzea. Eta 11 hartatik ordu bitzarte bali badau norbait, haiek erregistratu beharko lukea ikasle horren etortze zeakin. Hemen gehitu saioa, oain hau ez dugu ikusiko, baina bai ikusiko deula txostenetan, nola ikuste den txostenak, hemen lehen bezala, egunekin ikus dezaket, hilabeteka ikus dezaket, posiblet hilabete bat hartzea, aurrea, atzea, kasu honetan hilabeteka erregistratuta, hemen gehitzizkit maiatzen baten 8-tik 11 bitarten, dena presente zeudela, hemen ikuste zuen txosten bat nahiko kompletu atatzeitela, eta bukaeran, laburpen bat. Baina, haien igual, azteka, txikikoa beditzalakola, interesatzei zue itea. Non ikuste den, lehenengo ikasle honek, lehenengo ikasle hau, Silber, etorriala, klase guztita, registratu dut bakarrik bi ikasonetakoa zen aste bat osoa registratutakoa. 10 saio zeuden, 10 eta etorriala, ikuste dut hemen gehienak txintxo. Bat ezik, etorrela bi ez etortze izan ditu, hemen ikusten zuen bi ez etortze, uneko 80 dijoa, eta bat berandu etorria, eta posible da puntuazioik aldatzea, eta leheneko 85ko presentzie duen. Laburpen bat, orain arteko laburpen bat ikus dezaket, nun, orain arteko saio guztik 14 izan diemandakok, zenbat presente, adibidez ikasle bat dena eta etorriena, batek izan duna 3 ez etortze eta 10 etortze eta bat berandu, eta beste bi ikasle hauek berandu etorrienak. Orduan hemen portzentaja daukizue, baina esatei izue baita ere ikasturte amaierako zenbat saio dituzuen eta nola guazen puntuazioekin. Horretik hemen jartzen zuen, posible dela trimestre kaitea, 3 hilabete kaitea etortze hau, segun eta nola gestionatzen zuen, edo urte osoka itea. Goazen orduan ikastaro honta, beste izango litzeke, bigarren erronkarako edo 3. erronkarako. Eta nahi lehazoi erronka gisa ez jarri lehenengo 3 hilabetekoa, bigarren 3 hilabetekoa edo 3. hilabetekoa, listo, konforme litzeke. Orduan, beste aukera bat izango nuke, guain adibidea real bat ingo dugu, sortuko dugu bat berri bat, ikasturte osoako, edizio aktibatukot, eta hemen gehituko dugu, suposatuko dugu ingo dugula ikasturte osoako ez etortzen erregistro bakar bat, eta erronkak edo izan ordez, moduloka jarriko dugula. Orduan, nik posiblet hemen gehitu jardura honi botoi honi mango jot, bertaratzearen erregistroa aukeratukot, model guztik ez daukea aukera, bertaratzearen erregistroa, guk hemen tonsalean, gehitu dugu plugin bat, interesgarri iruditzen zaigulako, eta hemen azaltzen zaigu. Klikatu hemen, irikitzen zaigu, bertaratzen erregistroa, jarriko dut ikasturte osoa. Kalifikazioan jarriko jot puntuazioik ezetz, eta jardueren osaketa, ez, ikasleak ez dezatela jardueren osaketakin ezarrezin. Orduan, gordeko dut, eta hemen dako zuen, bertaratzen erregistroa ikasturte osorako. Ez du inongo saioik sartuta, orduan, ikaslekin martxan jarri aurretiken, saio guztik sartu beharko genituzke guk irakasleok. Orduan, orain
bigarren pestaina hau, gehitu saioa izeneko aukera hau emendakeu, nun, basango dugu, datorren ikasturteako suposa ezagun, irailen hasiko deula, bai? Eta goizeko 8:00 10 eta klase bat badugula, modulo 0 bat, inventatzen ez, hardwarea izenekoa. Eta horrela, jungo gineke gure ikasle talde horren ordutegie sortzen, bertako bertaratzek erregistratzen jutuko. Bai, ikustezu idea erresa dela, eta nire ustetan igual egokina ikastaro bakar bat eta falta guztik edo etortze guztik bertan erregistratzea. Nahi izan ezkeoz, hau posible da erronka, o da lehendiken erronka bat baldin badaukezue sortuta erronka horretan jardura bat gehitzea, bai? Moodleen ikastaro bat erronka bati buruz edo Moodleen modulo bati buruzko ikastaro baten posible zue bertaratzea registro bat gehitzea. Baina irakasle guztik sartu alizateko eta denak bista bat eukitzeko, baina ikusteet, idea hona dela, bakar bat eukitzea. Orduan, hemen daukezue, baino ezaztu martxan jartzeko hau dena, eskubiko zutabe hortan, irikitako erabiltzaileek behar ditezuela. Orduan matrikulatu dauke beharkezuneke irakastalde osoa, irakasle gisa, denak erregistratu alizateko, eta ikasle guztik, beti ezin modulotan edo ezin erronkatan erregistratzen bezala, bertara sartzeko aukera. Ze ikaslek ikusiteuek gero nola dihoazten baita ere. Ikasleak beste ezin modulo bezala aukera daukea, ezin erronka bezala, ikastaronetan sartzeko aukera daukea. Eta orduan, biztaratuko zein dan bere egoera. Orduan, azkeniko ni buruz, hortarako sortu beharko zenuke zuen kategorian, horrelako zerbaititeko, ikastaro berri bat sortu beharko zenuke hasierako prestakuntzan, imaginatu informatikan edo galderragintzan o dana dala, bertaratzeak izenarekin o nahi dezuen bezala, irakasle baimenak eman eta ikaslek sartu. Ikastaro berri bat sortzeko, badakizue tutoriok dezuela baimena, eta badaude hainbat tutorial bertan nola sortu ikastaro berri bat, eta utxetik ezartzeko hemen dakuzue ikustezue zurdura bat, hemen klikatze bali mazue, posible dezue guain arte indako hausibea, estruktura hausibea kopiatu nahi bali mazue, zuek ikastaro